litioa dagoela Hego Amerikako kontrairautza edo diktadura baten oinarrian, bueno, guk herritarrok gure burua gure kontzientzia lasaitu dezakegu, beti gertatzen da berdina, amerikano zekin hoiek beti sartzen dute eskuat hori, baina eske gu gaude horren erdian, ze hemen gure begien aurrean eda gertatzen, energi komila artean, zikinetatik energi komila artean garbietarako transizio hori, eta ezer ez da debalde,